euskarazko murgiltze eredua eskaintza bermatzea. Europako batzordeak eta Erresuma Batuak Solehandiko legaz kuota 20% murriztea adostu dute 2025erako espero zen baino gutxiago. 40.000 tonatik 32.000ra murriztuko da kuota eta erabaki horrek eragin handia izango du ara joaten diren euskal ontzietan, batez ere Ondarroatik doazenetan. Izan ere, Euskal Herrian kontsumitzen den legaz gehiena Irlanda hegoaldeko arrantzalekutik dator. Bestalde, Bizkaiko golkoari dagokionez txitxarro kuota asko handituko da. Berdelarena aldiz murriztu. Antxoarena kantzera jarraituko du. Sole handira doazen euskal arrantzalek espero baino albiste hobea jaso dute bart. Europako batzordeak legatz kuota 20% murriztea proposatu zuen hasieran, baina azkenean 20% bakarrik murriztuko dute. Izan ere, hango legatz kuota oso garrantzitsua da euskal portuetako arrantzalentzat. Batzar nagusia egin du Realak eta Jokin Aperribai presidenteak segurtasunari buruz hizketan hasi du bilera. Istilurik ez izateko asmoz segurtasun neurri gehiago ari direla hartzen iragarri du. Ostera, Maia Zabarteren senarrak klubaren jarrera salatu du eta Aperrabaik adierazi du erantzukizunak eskatu dizkiotela ertzaintzari. Bulego talde azkoitiarrak aldi baterako etenaldia egingo duela jakinarazi du. Musika taldeak ez du hala ere bere musika ibilbidea betiko amaitutzat emango. Izan ere oraingoz holtzetatik urtebete baino gehiago aldenduko direla adierazi dute taldeko kideek. Pasa berri den Durangoko azokan euskaraldiari doinua jarriko dion abestia aurkeztu zuen Bulego. Gabon deizuela, larunbat honetan jokatuko da Gipuzkoako bertsolari txapelketa. Dozein elkarrizketa iruditzen zaitez, aukera bat izango dela zerbait interesgarria edo berezia sortzeko edo horretan saiatzeko, lan horretan aritzeko eta lan hori konpartitzeko ilusioa daukat. Entzuteko eta erantzuteko eta horre egoteko pixka bat, garai horretan esan nahiko nukenaren, esan genezakenaren, mikro bat edukitzaren sorte horren jabe izanik aukera horretan horre egotea eta horre egitea. Ongi etorri guztioi, 2025ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen harira atzo Gasteizko Legebiltzarrak ez zituen onartu Sumarrek, Pepek eta Voxek aurkezturiko osoko zuzenketak. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritza eta EH Bilduren arteko eztabaida aurrera doa, zuzenketa partzialak gauzatzearen bidean. Bozketaren emaitza honako izan da 75 eman dugu botoa, 9 boto alde, 39 kontra, 27 abstentzio, beraz, ez da... Aurrekontu proiektu hau erantzunkizunean, zorroztasunean eta bidegarritasunean oinarrituta dago. 2025erako aurreikusita dagoen 2,1% hazkunde ekonomikoa kontutan hartuta eginda dago. Datorren urtean, 15.000 enplegu inguru sortzea aurreikusten dugu. Baita, langabezia tasa 7%, kokatzea eta barne produktu gordin nominala 6,3% haztea ere. Jarraitu dezagun, adostasunaren aldeko jarrera hori indartzen. Hori da Euskal Gizarteak denoi eskatzen diguna. Eta bi gai dauzkagu mahai gainean. Lehena etxe bizitza. Bigarrena lanbide arteko gutxieneko soldata. Esan da eta ados nago EH Bildu mugitu da eztabaida hontan. Ados nago horrekin, orain gobernuari tokatzen zaio mugitzea.
Eusko Alderdi Jeltzaleak erabakitzeko eskubideaz mintzatzeko aukera izango du martxoan gauzatuko duen batzar nagusian. Bilera hil horren 29 eta 30 burutuko da Donostian eta berriak plazaratutakoaren arabera jeltzaleen estrategiak eta helburu politikoak islatuko dituen 5 txostenen zirriborroak bidali dizkieia da Euskadi Buru Batzarrak uri erakundei. Elkarbanatzeko erabakitzeko eskubideari dagokionez dokumentu horietako batek burujabetza osoari eta Euskadi nazioa dela aitortzeari egiten dio referentzia besteak beste. Erdaldunen baldintza berberak nahi dituzte eta horixe eskatu dute kalean. Iruñean gurasoek traba handiak dituzte seme-alabak euskara hutsezko aurre eskoletan matrikulatzeko eta eskaintza auzo guztietara zabaltzea galde egin diote udalari behin baino gehiagotan. Egungo udal gobernuak ia urtebete darama agintean, baina Iruñeko Euskalgintza plataforman bildutako eragileek, hau da EKak eta IKA euskaltegiak sortzen elkartea, Euskal Herrian euskaraz euskalgintzaren Kontseilua, hizkuntza eskubideen behatokia, Labela, Steila sindikatuak eta administrazioan euskaraz taldeak ez dute aurrera biderik sumatu. Are, salatu izan dute egoera UPN-eren garaian baino okerragoa dela. Hori dela eta manifestazioa egin dute gaur Iruñean eskatzeko auzo guztietako haur eskoletan ezar dezatela euskarazko murgiltza eredua. Bueno, aurreskola horretan ez dizuteranen orain kopurua zehazki ez dute gogoan, aurreskola horretan dauden guztiak dira euskaraz egiteko murgiltze ereduan, lehen erranduan moduan. Bertze batzuetan bada aukera euskaraz hitz egiteko bertze bitan, baina hor ez dugu ziurtatzen murgiltze eredua eta guk aldarrikatzen duguna hori da, ez? Euskaraz bizializateko murgiltze eredua, ez? Eta desberdintasun hori, ez? 12 eskola dago Iruñean, 12 eskolak kudeatzen ditu Iruñeko udalak, eta bakar batean baino ez dago euskaraz, orduan hor oraindik ere zabalpen handia egin daiteke, eta iruditzen zaigu orain dela zabalpen hori egiteko momentua, ja ezin dugu gehiago itxoi. Badaramazkigu urte asko itxoiten, badaramatzagu urte asko aldaketa askorekin, eta gaur da momentua, honi buelta emateko eta iraultzeko daukagun panorama. Nafarroan segiz, Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak lurraldeko osasun sistemak huts egin dezakela ohartarazi du, baldin eta osasun legearen aurreproiektua aurrera irtengo ez bada. Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak beharrezkotzat jo du osasunari buruzko foru lege berri bat izatea sistema egungo egoerara egokitzeko. Ezer egin ezean, Nafarroako osasun sistemak porrot egingo duela argi utziz. La Ley de Salud, que actualmente está vigente en Navarra, data de 1990 y ha cumplido con creces su cometido, pero la sociedad ha cambiado y evolucionado y en poco se parece a la de hace ya 34 años. Los cambios demográficos y sociales han hecho que estemos ante una sociedad con mayor esperanza de vida, más envejecida, con más patología, con mayor soledad no deseada, con una sociedad que brinda menor soporte a los mayores en muchos casos, etc. En definitiva, una sociedad con necesidades totalmente diferentes a los 90. Domínguezek Bioinnova Konsultinek antolatutako osasunari buruzko foru lege berriaren inguruko eztabaidak jardunaldi batzuetan parte hartu du. Eta berretsi du, azken hamarkadetan medikuntzak eta gizarteak izan duten bilakaerak sistema eguneratzea eskatzen duela. Horregatik, sailak lege aurreproiektu bat prestatu du, jendaurrean jartzeko fasean dagoena urte amaierar arte, egungo sistema nahikoa bermeko beste batekin aldatzeko. Desde el Departamento de Salud y el Gobierno de Navarra pretendemos consensuar una ley que permita agilizar y flexibilizar nuestro sistema público de salud, que permita poner las necesidades de la ciudadanía como prioridad número 1, poniéndolas en el centro del sistema, realmente en el centro, no como se dice ahora, pero que no es así, con una atención y gestión centrada en las personas. Osasun sailak idatzitako aurreproiektuak sindikatuen aurkakotasunarekin topo egin du. Elaren arabera, aldaketa horren ondorioz, etorkizunean kontratatutako diren langileek funtzionario izaera galduko lukete eta horrek atea irekiko luke langileak kaleratzeko. Laben iritziz, lege aurreproiektuak osasunbideko zenbait zerbitzu pribatizatzeko aukera zabaltzen du. Sindikatuak uste du Nafarroako Osasun Departamentuak osakidetzaren eredua ezarri nahi duela Nafarroan.
Beraz, Dominguezek argi utzi du eztabaidarako hilabeteak gelditzen direla eta prest agertu da aurre proiektua hobetzeko edozein aholku entzuteko. Donostiako auzitegi batek guraso ahala kendu dio abuztuan bere bikotekidea mehatxatzeagatik atxilotutako ertzainari. Gizonezkoa aske utzi zuten gertakariaren ostean, baina fiskaltzak kasua indarkeria matxista gisa epaitzeko eskatu zuen. Atzo arratsaldean mugimendu feministak antolatuta elkarretaratzea gauzatu zen Errenteria eta Lezo elkar banatzen duen Renfe geltokiaren parean, ezagutzera mandako azken indarkeria matxista kasua dela eta larun batean Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazitakoaren arabera 23 urteko gizonezko bat atxilotu zuten inguru horretan bikotekidea eraso izanagatik. Gipuzkoako Foru Aldundiak egoera gaitzesteko ohar instituzionala plazaratu zuen atzo goizean. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak manifestazio nazionala gauzatuko du Bilbon datorren abenduaren 14an, 220 eragilekia da deialdia babestu dutela jakinarazi zuten atzo goizean egin zuten agerraldian. Larun baterako manifestazioa deitu du Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak, etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez lelopean. Etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez izan da erdigunean jarri dugun aldarria. Asmo argi bati jarraituz. Etxebizitza arazoaren errora jotzea. Etxebizitza negozioa den bitartean, inoiz ez delako eskubidea izango. Edo bestera batera esan da, etxebizitza merkantzia den artean, sekula ez delako guztiontzat izango. Gaurko agerraldian salatu dute Euskal Herrian etxebizitzaren arazoa, gero eta gordinago eta bortitzago azaleratzen ari dela, eta horren adierazle dela esaterako alokairuen eta hipoteken prezioen gorakada etengabea. Askorentzat eguneroko arazoa den hori, beste batzuentzat negoziorako aukera da. Putre funtzek, bankuek, industria turistikoak, erakunde publikoek edo inbertsore handiek etxebizitzaren merkatutik gero eta irabazi handiagoa ateratzen dute. Beraz, argi dago zeintzuk dira txanponaren bi aldeak. Burgesiaren irabaziek gora egiteak langileon miseria areagotzea esan nahi du. Hau da, gutxi batzuen aberastasunaren eta jabetzen artean gehienon pobrezia eta desjabetzea eskutatzen da. Arazoaren munta ikusita, mobilizazio zabala deitu nahi izan genuen Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu ezberdinok. Eta horretarako atxikimendu kanpaina abiatu genuen duela aste batzuk. Horiek horrela 200 gora eragile baino gehiagok eman diote babesa abenduaren 14ko manifestazioari, eta horien artean daude etxebizitza eskubidearen aldeko eta bazterketa sozialen kontrako eragileak, eragile sindikalak, auzo elkarteak, denek etxebizitza eskubide unibertsal gisa defendatuko dute Bilboko kaleetan. Etxebizitza eskubideari dagokionez ere Gasteizen datorren urteko martxorako hiriagune tentsionatu izendatzeko eskaera egin izan aurre ikusi du udalak.
Bruselak ezagutzera eman berri ditu datorren urterako arrantza kuotak. Euskal arrantzalei zuzenean eragingo dien erabakia da. Izan ere, badirudi baxurako flotaren alde egingo duela eta alturakoa kaltetuko duela. Idiazabal eta Erronkariko ardilatxa esnearen ekoizleek bizi duten egoera larriaren berri eman duenek asteazken goiz honetako prentsaurrekoan esnearen prezio baxuak ekoizpen kostuekin batez datozela azaltzearekin batera. Iruñean, Labek elkarretaratzea burutu zuen atzo goizean, Nafarroako zahar egoitzetako langileen hitzarmenaren inguruko negoziazioen ondik norakoak ezagutarazteko. Bertan, sindikatuak akordioaren aurka egindako enpresen jarrera gaitzetsi zuen. Lab sindikatuak gaur egindako agerraldian irmo eta gogor salatu du Amabir, Sanitas eta GSR enpresen jokabidea. Zahar egoitzen sektoreko enpresaburuek pasaden astean egin zuten barne kontsultan Nafarroako lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aurka bozkatu zutelako. Pasaden astean patronalaren zati batek, patronalaren zati batean dauden enpresa batzuk bozketa bat egin zuten eta bozkatu zutena zen ezin diotela emanen bide Nafarroako egoitzen lehen hitzarmenari. Eta berez, aurkako botoa eman zuten. Guretzat, bozketa horren emaitza eta enpresa horiek hartutako jarrera miserablea da. Miserableak direlako langile hauen lan baldintzak. Eta hori horrela esan behar da eta hau irmoki salatu behar dugu. Urtarrilean 4 urte beteko dira Lab Nafarroako zahar egoitzen hitzarmena aldarrikatzeko kalera atera zenetik. Sindikatuak urte luzeak eta malkartsuak izan direla adierazi du. Labek salatu duenez, multinazional horiek, ANEA patronalaren barruan kokatzen direnak, kapitala eta enpresaren interesak lehenesten dituzte emakumeen lan baldintzak baino. Jarreraren aurrean oso argi dugu ez garela geldiri geratuko, 4 urte hauetan kalean borrokan aritu garela eta borrokan jarraituko dugula. Horregatik, abenduak 13an eta 20an lanuzteak deitu ditugu sektoreko enpresa guztietan. Lanuzte egun horietan multinazional honena aurrean mobilizatuko gara, enpresa hauen atarietan, eta baita Labetik bilera urgentea eskatuko diogu Nafarroako
parlamentuari pizka bat egoera mahai gainean jartzeko eta ere gobernua ez zer esan handia dauka egoera honetan eta egoera honen desblokeoan eta ere gobernua interpelatuko dugu. Beraz, argi utzi dute borroka ez dela amaitu eta hasieratik mantendu duten konpromiso berdinarekin jarraituko dutela. Iruñan ere atzo traktora da burutu zuten hainbat nekazarik, 50 traktorek parte hartu zuten Semillai Belarra elkarteak deituriko ekimenean Europar Batasunak eta Mercosurrek sinatutako merkataritza libreko akordioaren inguruan protesta egiteko asmoz. Neurri berriak ez dira oso atsegingarriak lehen sektorearentzat eta lehen sektoreari baldintza horreken mejoratzen ez badira, ukitutara guiez. Nazioartean, Latinoamerikari dagokionez Mercosurrek Europar Batasunarekin hitzartutako merkataritza librerako akordioaz eta Bolivia eta Mexikoko hainbat kontuz mintzatuko da gure kolaboratzaile Bero Satrustegi. Europar Batasunak eta Mercosurrek merkataritza akordio bat sinatu dute mugarri izanen dena bi eskualdeen arteko harremanetan EFE agentziak jakitera eman duenez. Bi eskualdeen arteko harremanak 85ean hasi ziren eskualdeen arteko lankidentzako akordioarekin. Prozesua baina oso motela izan da desberdintasun politikoengatik. 2019an hasierako hitzarmen bat lortu zen, baina honek ere hautsak harrotu zituen Europar Batasuneko kideen artean, ez baitzegoen adostasunik batez ere ingurumen, nekazaritza eta jasangarritasunarekin erlazionaturiko oinarriei eta estandarrei dagokienez. Europatik zorrozki begiratzen zitzaion Mercosurreko herrialdeek beren baliabide naturalak babesteko politika eskasiari, batez ere Amazoniako baso soiltzeari dagokionez. Iritsi dira baina, akordio batera hitzarmen honek munduko merkaturik handienetakoa hartuko du. Europar Batasunak gehien esportatuko dituenak garraio materialak, farmazia produktuak eta automobil piezak izanen dira. Mercosurrek bestalde abereak eta pentsuak esportatuko ditu, bai eta petrolio produktuak eta produktu mineralak. Hala ere, gehiago luzatu daiteke akordioa oraindik Europar Batasuneko eta Mercosur osatzen duten herrialde guztiek onartu behar baitute. 2024an Boliviako gobernuak ia bikoiztu egin du konfiskatutako kokaina kopurua iazko datuekin alderatuta. Halaxe jaso du Maria Silvia Trigo kazetariak Infobae komunikabidean. Segurtasun ministroaren hitzetan inoiz ikusi gabeko zenbakiak dituzte eskuartean. Aurten, 88 laborategi eta 63 tona kokaina klorhidrato suntsitu dira. Goranzko joera duten datuak dira, iaz, 2023an ia 33 tona kokaina konfiskatu baitziren. Infobaen Gabriela Reyesen hitzak jaso dituzte, bera kriminologoa eta herritarren segurtasunerako eta drogen aurkako Boliviako behatokiko zuzendari ohia da. Eta honek argi dio, nazioartean badakalkulu bat esaten duena estatuek merkatuan dagoen kokainaren 10% baino ez dutela konfiskatzea lortzen. Eta beraz, geroz eta kokaina gehiago konfiskatu, horrek esan nahi du orduan eta kokaina gehiago dagoela merkatuan. Inpunitatean eta merkatuan dagoen kokaina kopuruan jarri beharko litzatekela fokua dio. Nazioarteko trafikoan dabiltzan erakundek estatuaren babesa dutela adierazi du Gabriela Reyesek, izan omisioagatik, gelditasunagatik edo besterik gabe babesagatik. Argi baitio Reyesek, narkotrafikoak ez du soilik botere ekonomikoa behar. Botere politikoaren laguntza ere behar du aktibo jarraitzeko.
Mexikon badago desagertuen eta gerra zikineko desplazatuen emazte eta seme alabak deituriko kolektiboa herrialdeko guda zikinean sortu zena. 50ko hamarkadan hasi zen guda eta 80ko hamarkadaren bukaerara arte iraun zuen. Mexikoko estatuaren aurkako oposizio politiko eta armatuaren mugimenduak desegiteko errepresioa baliatzen zuen armadak. Kolektiboko kideek adierazi dutenez, Mexikoko armadak 77. eta 84. urteen artean gutxienez 600 pertsona desagerrarazi zituen. 70ko hamarkadan desagerrarazi zituzten 5 nekazariren gorpuak euren familiei bueltatu zaizkie Guerreroko Kuadratin komunikabideak jaso duenez. 50 urte igaro zuten nekazari hauen gorpuek Guerreroko hobi klandestino batean 2023an atera zituzten arte. Orain, esan bezala, identifikazio prozesua amaituta familiei bueltatu zaizkie. Familiek, gorpuzkiak jaso ondoren, EFE agentziak argitaratu duenez, desagertuen hilkutxekin protesta egin zuten Guerreroko estatuko Txilpazingo hiriburuan justizia eskatzeko Mexikoko armada jotzen baitute erantzulezat. Euskal Herrira bueltan kulturgintzan bulegok behin-behineko etenaldia egingo duela jakinarazi du gaur. Talde azkoitiarrak ez dio baina holtzari behin betiko agur esango, izan ere urtebetetik gorako geldialdia aurreikusi du oraingoz. Sare sozialetan argitaratutako bideo baten bidez iragarri du bulego taldeak 2026an ez duela kontzerturik emango. 2026 urtean ez dugu kontzerturik eskainiko, ze lan berrietan eta zentratuta egongo gara. Lan berrietan zentratuta egon nahi dutela diote, eta horregatik agur kontzertu bat iragarri dute hurrengo urteko azaroren 9 Bilboko Euskaldunan. Euskalduna jauregian, agur ospakizun modukoa, geldialdiaren aurretik. Kontzerturako sarrerak abenduaren 12an jarriko dira salgai, goizeko 8:00 aurrera euren web orrialdean. Euskaraldiko kanta sortu berri du Azkoitiko taldeak eta bere sorreratik 2019an 5 disko argitaratu dute. 2027ko indar berrituta espero da bulego taldea oholtza gainetan. Gipuzkoako bertso txapelketaren finala gertu dago, datorren abenduaren 14an ospatuko da ekitaldia eta atzo egin zuten Beronen aurkezpena Donostian. Abenduaren 14an Gipuzkoako bertso txapelketako finala jokatuko da Donostia Arenan, arratsaldeko 5:00 aurrera. 8 bertsolari ariko dira bertan. Alaia Martin Etxebeste, Andoni Rekondo Izagirre, Ane Labaka Maioz, Aner Peritz Manterola Euskitze, Beinat Gaztelumendi Arandia, Eneritz Artetxe Izagirre, Nerea Elustondo Plazaola eta Oiana Iguaran Barandiaran. Batzuek udaberrian hasi zuten txapelketa eta luz egin bazai ere gogotsu daude larunbatan holtza gainera igo eta kanturako. Luze pixka bat bai, baina, sorpresa honekin, nik puntu batera arte helburuetan, asmoetan, ilusioetan baneukan puntu batera arte iristeko gogoa edo, eta iritsi nahi zori baino desentez aurrerago. Luzea eta polita esango nuke eta sentsazio honekin iritsi naiz, ea ze gertatzen den larun batean. Lehenengo aldia izatiak eta espektatiba hundirik gabe jutiak eman dit deskubritzen jutiaren sensazio eta ia ume bat bezala ez, elkartu kantukide berriak ezautu. Hiruen aurreneko finala izango da. Gainontzekoek berriz badute esperientzia aurreko finaletatik, gauzak aldatzen joan badira ere. Plaza eta bertsokideak eta gaiak eta oroar mugimendua bera ere desente aldatu da azkeneko 5 urte hauetan. 2011an sailkatu nintzen lehenengo aldiz, eta asko aldatu da, ordutik, argazkia, mamia eta mundua, orduan ilusia handia dut, hemen egotea privilegioa handia delako. Belaunaldi baten azkenetako superbibientea naiz, eta lare gazte konplejoarekin, belaunaldi berriekin kantatzeko gogoz.
kontziente eta presente aipatzen zuen alaiak, eta nire burua urten bai ikusten dut hor, eta hortaz hortik nahiko nuke kantatu, eta lehenengo final hartan izan nuen ospakizun sentipen horri lekurik kendu gabe. Aurten bai nahiko nuke hasieratik presente eta kontzienteago egon, eta ni ere oso pozik nago 8kotearekin. Uste nahiko ondo erakusten duela Gipuzkoa gaur egun zer den, eta erakusten du baitaren norantz joan daiteken eta norantz joatea nahiko genuken. Haundia daukat argazkian hitz hori mugimenduan jartzeko, mugimendua emateko horri, ahotsa emateko, ezakit, elkarrizketarako eta elkarrekin kantatzeko oso gogotsu. Belaunaldi artekotasun horrek ere, nola eman daiteken elkarrizketa bat edozein gairi buruz horrek asko motibatzen hau. Larun bateko finalean horrelako dimentsio hartzen duen plaza baliatu eta aprobetxatuko dute zer egiten dakiten erakusteko eta esan nahi dituztenak esateko. 40 minutu rock jaialdiak badu jada datorren urterako kartela, musika festa datorren otsailaren 15ean ospatuko da Indarrak batuz askatasuneran Lelopean. Sormen munduan hasiberriak diren Euskal Herriko artistak ezagutarazteko eta haien praktikak erakusteko asmoz egingo dute larun batean Inmersiones biltzarra Gasteizko Zas espazioan eta 30 artistatik gora izango dira, besteak beste ikerlariak, irakasleak, aktivistak, pentsalariak, musikariak eta kolektibokoak. Aste honetan, hainbat telesai eta film plazaratuko dituzte ikusentzunezko plataformek euskaraz. Adi. Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi. Netflixen Black Doves, uso beltzak, protagonista Helen Hep da, Keira Knightley, bizitza bikoitza du, Erresuma Batuko defentsa ministroaren emaztea da, baina baita senarraren sekretu profesionalak argitzen dituen espioia ere. Londresen gabonetan girotutako thrillerra da. Euskarazko azpitituloekin ikusteko aukera duzuen ikuskizun oso entretenigarria da. Prime Videon Virginia Gorria filma, benetako historian oinarrituta, 16 urterekin emakumearen sexualitatean aditua zen Hildegard eta 30ko hamarkadako Espainiako gazterik gargienetarikoa, bere amaren aierara egina etorkizuneko emakume perfektua izan zedin. Kontrola, amatasun obsesiboa, askatasun pertsonala, emakumeen autodeterminazioa eta idealismo sozialaren eta tragedia pertsonalen arteko harremana aztertzen dituen filma da. The Wheel of Time, denboraren gurpila telesailaren 3. denboraldia ere, magia existitzen den mundu zabaleta epiko batean girotua dago, eta soilik emakume batzuek eskuratu dezakete magia hori. Eta primeranen aurkezpenik behar ez duen Bizkar Soro, Josu Martinezek zundutako fikziozko luzemetraia.
Iparraldeko fikziozko herri batean kokatua dago filma, 20. mendean eta euskarak eta euskaldunek jasandako errepresioa du izpide. Filma fikziozkoa izanik ere benetako istorioak ekarri ditu Martinezek pantaila aurrera, kontatzen baitu nola zigortzen zituzten herritarrak euskaraz hitz egite hutsagatik. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webunean sartu behar duzuela. Hurrengo aste arte. Kirolean, Reala eta Paris Saint-Germain taldeen arteko futbol partida batean Donostiako zelaiaren kanpoaldean larri zauritutako zalearen kasuak astearte honetan jauzi egin du Realak egindako batzar nagusira eta Donostiako klubeko presidente Jokin Aperribaik azalpenak eman behar izan ditu bazkide guztien aurrean. Akziodunen batzarra egin du gaur Realak Donostiako Kursal jauregian eta segurtasunari buruz mintzatu da bertan Jokin Aperribai klubeko presidentea. Esan duenez, segurtasun neurri gehiago ari dira hartzen istilurik ez egoteko. Azken aldian istiluak izan dira Realak Anoeta estadioan jokatu dituen Europa Ligako partidetan. Bereziki larriena martxoaren 5ean gertatu zen Realak eta Paris Saint-Germainek Anoetan jokatu zuten txapeldunen ligako partidaren aurretik. Gertaera horretan Amaia Zabarte Gipuzkoarra buruan larri zauritu zuten ertzaintzaren oldarri baten ondorioz. Irudienez, foan pilota batekin jo zuten eta kaleratutako irudiek erakusten dute ertzain batek ostikoa eman ziola 54 urteko emakumeari lurrean zegoela haren albotik igarotzean. Zabarte errondo pasalekuko errepide arteko lorategi batean zegoen, sakelakoarentzako seinalea bilatzen inolako istiluetan parte hartu gabe. Hala ere, ospitalera eraman behar izan zuten buruan jasandako kolpe latzaren ondorioz sortutako zauri larriengatik. Bere bizitza arriskuan egon zen, kaskezurra 2 lekutan hautsi baitzitzaion. Hala ere, familiak jarritako salaketak ez zuen hasieran aurrera egin eta Ana Isabel Perez Asenjo epaileak auzia artxibatu zuen. Orduan, familiaren abokatu Iker Sarriegik helegitea aurkeztu zuen, gerora argitaratutako irudi argigarriak mahai gainean jarriz eta oldarria bertatik bertara ikusi zuten lekuko batzuen testigantzak kontuan hartzeko eskatu zuen. Gipuzkoako probintzia auzitegiak helegitea onartu zuen eta auzibidea berriz ere zabaltzeko agindua eman zuen. Joseba Noboa Amaia Zabarteren senarrak hitza hartu du galderen eta eskaeren txandan. Esan du eskertzen dituela Jokin Aperribaik familiari egindako telefono deiak, baina salatu du Realak ez duela gertaera hori publikoki kondenatu eta ez duela kritikatu ertzaintzak egun hartan egindakoa. Aperribaik erantzun egin dio, adieraziz ez zuela komunikazio publiko bat egitea egokitzat jo, baizik eta gertu egoteko beharra sentitu zuela. Amaierara iritsi gara, euskarazko informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Iñurri elkarteari eta Aitor Perez Salterain kulturaren euskal behatokiko teknikariari eginiko elkarrezketa bana datoz. Jarraian disfrutatu eta ongi izan. Hil arte bizi, horrela du izenak Iñurri elkartearen dokumental berriak. Ikusentzunezkoa egikaritzeko lanetan ari dira eta diru bilketa abiatu dute. Dokumental eta elkartearen ondik norakoen berri izateko gurean dugu Julene Iarramendi, Iñurri elkarteko sortzailetako bat. Ongi etorri Julene? Eixo, ongi etorri, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere gurean izateagatik, esan bezala, Iñurri elkarteko sortzailetako bat zara, aurkeztu guzu Iñurri proiektua. Bai, Iñurri elkarte bada, nun bertan, minbiziaren ikuspuntua aldatu dugu eta guretzak, modura aldatzaile eta feminista batean, akompainamendu, divulgatu eta formatu egiten dugu. Nondu jatorri elkarte honek? Bai, jatorria nahiko pertsonala da, nire ama duela 7 urte giltzela bularreko minbizi metastasikoaz, eta, nik banuen, gogoa zerbait sortzeko, ez dakit oso zer egin egin ez nola, baina hoxe, Instagram bat sortu nun, bertan, pixkan ere historia kontatzen nun, nire ama 10 urte zegoentzalako gaixo, eta bertan, herrikide mirenek idatzi ziren, eta biak hori, nahi gabe hasi ginen proiektua da, gauza oso txiki bat egin egin nun, baina, konturatzerako, asko onditu da eta gauza asko egiten ditugu. Bai, zenbat zarete orain bazkide eta bolondresak proiektu honetan? Asko, esan da, esango nuke 300 gora gaudela. Bai.
Abuztuan 5 urte bete zituen Inurri elkarteak eta urte hurren honekin batera Hil arte bizi dokumentala sortzeko lanetan hasi zarete, ikusentzunezkoaren izenak berak badu mezu esanguratsua, ezta? Bai, Hil arte bizi ez, guk askotan erabiltzen dugun esaldi bat, gehienetan gure gauza gehienako labukatzen ditugu, guretzat, hilko gara danok ez, baina bitartan zer egin behar dugu, bizi, orduan gu nahiko zentratzen da bizitzan. Eta esan bezala, zein fasetan zaudete orain, grabaketak egin dituzue? Egia da, hau Xumanek hobeto esplikatuko luke seguro, baina, grabaketa, da dokumental bat luzera egiten dana, hau da, 2 urtetan grabatzen dana. Dagoeneko urtebete grabatu da, Xumanek esaten du 130 edo grabatu duela, bera ikusten ez, jakin aurretik oso ondo zer egingo duen grabatzea, ez, eta gero grabatzen duen bitartean jakitea zer aterako da, ez, orduan, gidoia prest dago, eta orain guaz, grabatzen, eta gauza askozeko onketrogo dihuten, eta gero imaginatzen dut grabatzen bukatzen duenean edizioarekin hasiko dela. Esan bezala 2 urtetan grabatzen ari zarete dokumental hau, baina nork hartu du parte dokumentalaren sorkuntza honetan, nor da zuzendaria konta eguzu? Xuban Intxausti da zuzendaria eta gure launa, goratzen ez, berak badu bere arreba minbiziarekin egon da, Lasarterra da, gure herrikidea, eta berak nahi zuen zerbait aportatu eta gumatean kasu hartan esan zian, dokumentala egin behar dugu. Aki egi doku esate zian. Azkenean egia da Inurrin gauza pio bat egiten ditugula, eta berak nahi zuen hori dana dokumentatu eta gero ez edukitzea eskuragarri mundu guztiak hori dana ez. Orduan, haure bai negabe hasi zen gauza bada, eta bira nola guazen. Izugarria da egiten du lana, eta hemendik mesedez, eskertzen diot, jartzen nahi da dedikazio guztia. Minbiziaren beste ikuspuntu bat helarazteko duzue orduan dokumental honekin? Gainera, orain urria datorrez, eta urriarekin batera arroxa edo pinguexin hori, eta horren, ez gatoz bat horrekin, guretzat minbizi askotan zen dugu, baina arroxa baino marria handi bada ez, orduan guk horri guetan nahi diogu, errealitatea erakutsi tabuak ez, mila gauza daude, eman behar deula huelta, eta hortan gabiltza eta dokumentalean ere ikusiko da. Dokumentalean ikusiko dugu, dokumental honek gainera ez du kapitulu soil bat izango, ez da? Kapitulu asko osatuko dute? 6 kapitulo edukiko ditu dokumentalak. Dokumentalaren kapitulo bakoitzak gai bat jorratuko du. Kurioso da, baina heriotzatik hasiko geha, lehenengo kapitulu heriotza izango da. Gure lagun Leire Guztarrian hiltzan Madrilen, eta pixkat hori dokumentatzeko aukera eduki genuen. Eta nahi dugu bukatu azkeneko kapitulua bizian. Eta, Inurri kide bat bizia eman du, ama izan da, eta horrekin. Eta, gero tartean, kapitulu bat izango da, pixka gorputzak, nola normatibotik ez, bular bat edukitzera, ez edukitzera, hori dana, gero tribua, feminismoan bai oso sartutan da kapitulotan, pixkat, spoiler bezala hori aldete esan. Esan bezala 6 kapitulo izango ditu dokumentalak, gai sakonak jorratuko dituzue bakoitzean, eta hau gauzatzeko abian duzue crowdfunding kanpaina, nola doa diru-bilketa, konta eguzu? Esan da oso ondo doa. 7 egunetan lortu behar genuen, 28.000 euro. Egia da oraindik martxan dagoela, 3 egun geratzen direla, eta 35.000 euro goaztela, orduan, irikia dago, eta asko eskertzen egia jendearen babesa eta maitasuna. Azkenik, bada nabarmendu nahiko zenuken punturik, konta eguzu? Eskerrak, ez, nik uste beti ez gabiltzala maitasun pilo bat jasotzen, edo zer ekintzak egiten dugula jendea hor dago, ez, zait Inurri eskertu behar diegula, ze azkenen dokumentalean jende asko hartuko du parte, jende asko biluzten da, azkenen egia da, horrelako dokumentaletan exigitzen du ez, biluztea eta bakoitzaren historia kontatzea orduan. Nik uste nahi dutena ez emendikan eskerrak Inurri, eskerrak jendeari, eskerrak zuei, eskerrak ez, hau dana mugitzen duen guztiari.
Segi Inurri lanean, ikusentzunezkoaren aurrerapenerekin agurtuko gara, eskerrik asko Julen Ilarramendi. Eskerrik asko zuri. Yo te canto esta canción. Eta, dakizuen bezala, espaziaten kentzen, X denbora neukela mundu hontan, ez? Izan zen gogorra, bastante gaina, bat bestian atzetikan. Jetxi besoa. Julene eta Mirengea, Inurriko sortzaileak, Inurrik minbizian akonpainatu, formatu eta divulgatu egiten du, perspektiba feminista batetik eta modu eraldatzaile baten. Iritsi da momentua. Medikuak gela batera eraman eta zure amari ordua geratzen zaizkiola esaten dizu. Eta emakumeen kalitatezko bizitza, gure sexualitatea aske eta taburik gabe bizitzea ere bada. Izugarri eskertzen diot amari, hasieratik guri azaltzea zer gertatzen ari zitzaion. Guretzat, akonpainamendua, ospitalera taldean eta masiboki joatea da. Azkenean oso urduri jarri nintzen eta genion titik albo bat. Nere alua, kaktus bat bezala, hori Euskal Herri guztiak daki da honeko. Eta sentiu neban eurarpexan malku. Ez noan pentsaten, ez noan sentiuten, ez noan isetzen, baina malku neukan da neharrez noan. Baina gaur, onaigo naiz, esan nahi dizuedalako aurdun nagoela. Bizi, minbizi, zaila arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Aipamen berezi hau, familia honen parte izatera gonbidatu ninduen emakumearentzat da. Kimio egun mierda baten, ni esertaz ezagutu gabe, nire besaulki marabillosora hurbildu zenari eta papertxo bat eman zidanari honako hitz hauek esanez. Hola, soy Marta. Te apunto aquí mi número para que me escribas si lo necesitas. Inurri niretzat errepresentatzen duen objektu modura, zuk egun horretan eman zenian paper hori ekarri dut. Si algún día te pesa la vida, recuerda que puedes volver a ese lugar donde solo se respira. Calma, calma. Porque la vida va de cuidar, de compartir, de amar. Amar y recordar. La vida va de amar y desandar. Nolakoa da emakumeen presentzia Euskal Herriko musikarloan? Nolako eragina du patriarkatuak eremu honetan? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dagoen egoerari erreparatuz behintzat, gizonak dira nagusi musika arloan. Horixe diote datuek. Musikagintzan Euskal Autonomia Erkidegoan dugun genero arrakalaren zertzeladak aurkezteko gurean dugu Aitor Perez Salterain, kulturaren Euskal Behatokiko teknikaria. Ongetorri, Aitor. Eskerrik asko. Eskerrek asko zuri ere, esan bezala, patriarkatua munduaren luze zabalean da nagusi eta Euskal Autonomia Erkidegoa ez da salbuespen bat. Musika eremuan ere halaxe da, ezta? Bai, datuek diote, hori, gizonezkoen eta emakumezkoen artean arrakala handia dagoela musika alorrean.
2022an Euskal Autonomia Erkidegoko musika sorkuntzetan eta ekitaldietan emakumeek eta gizonek izandako presentzia eta parte hartzearen azterketa plazaratu zenuten kulturaren Euskal Behatokitik duela urtebete pasatxo. Azaldu guzu, zertan datza txosten honek eta zer daien zehazki aztertu duzuena? Vale. Guk orain dela 2 urte erabaki genuen Kulturklike agendatik ateratzen diren datuak aztertzea eta 2 lerro hartu genituen alde batetik kultura arloan zegoen programazioa aztertzea sektore guztietan eta gero bestalde urtero generoarekin zerikusia duen azterketa bat egitea sektoreka. Orduan hasi ginen, 22an hasi ginen lerro hauekin eta hasi ginen musika sektorearekin. Eta urtero genero egiten diozuen azterketa horretan, aurkeztu zenuten 2022an, aipatu berri dudan azterketa hau. Datuak aztertu aurretik, aurkeztu diguzu pixka eta azaldu diguzu zer egin da azterlanetan erabili ohi duzuen metodologia. Nola jasotza dituzu datuak? Bale. Kulturklik agendan orokorren daude 20.000 ekitaldi baino gehiago. Musika alorrekoak dira 5.000 inguru. Orduan guztiak banean ezin genituen aztertu eta erabaki genuen hartzea lagin adierazgarri bat, 486 ekitaldi aztertzen zituena. Eta horiek banan aztertuta, nortzuk zeuden kontzertuetan zein dagoen taldeen atzetik eta, txosten honetako datuak atera genituen, aztertuta ere prezioak, nun ziren kontzertuak, eta gauza bera musika sormenarekin. Alor, nahiko txo dagoela aztertzeko esan genezake beraz musika arloan behintzat. Datu eta murgilduko gara orain, 2 laginetan egin duzu azterketa, alde batetik kontzertuen azterketa egin duzu eta bestetik diskoen azterketa. Kontzertuei dagokionez, zein da aurrean dugun egoera? Egoera, aldea handia dago, azkenean plazan agertzen diren musikarien artean, 18% besterik ez da emakumena eta gizonezkoena 81%. Gero hori, taldetatik 10-6 dira gizonezkoenak bakarrik eta 10 bakarrik dira emakumena. Eta hor gelditzen diren talde mistoetan ere bakarrik dira 10% talde misto horietan agertzen diren emakumeak. Gero ere gertatzen da kontzertuetan tiketak merkeagoak direla emakumeen kasuan, gizonezkoenak nean baino, eta gero badaude beste alde batzuk, baina adierazgarrienak horrek dira. Gero ere badago nun egiten diren kontzertuak argi dago beti direla gizonezkoak nagusi, baina taberna, gaztetxe eta areto pribatuetan oraindik ere maskulinizatuagoa dago egoera. Horixe diote datuek, ez da? Bai, kontzertu esparru motari dagokionez, formazio motari dagokionez, esan genezake, patriarkatuak ere gaur egun, 21. mendean eragina duela, kontzertuetan, euskara ere nesken taldeetan nagusi dela aipatu duzue txostenean, eta esandakoa, prezioak nabarmen aldatzen dira emakumeen kontzertuetan edo gizonen kontzertuetan, formazioak esan bezala gizonek osaturiko taldeak dira nagusi, eta emakumeak direnean, orduan, taldeak baino, norbanakoak diren interpreteak izaten dira? Hau da, taldeak beharrean bakarka aritzen dira gehiago, ez da? Bai. Bakarkatasun hori kontuan izan da, adibidez izaro batek badauka talde bat atzetik, baina bakarkotzat hartu dugu.
Azterketa egiterakoan beraz, edo, agian Ines Osinaga ikusten dugu irudietan, ikusi berri dugu, bere kasuan ere antzerakoa izango da, ez? Interprete bezala diozuenean, nahiz eta musika banda bat izan atzean, bere bakartzat hartu duzuela, datuak aztertzerakoan. Bai, izenaren arabera edo agerikoa beti da zein den bakarlaria edo ez. Kontzertuei dagokionez nabaria da arrakala hau, eta diskoen azterketa ere egin duzue, diskoen azterketan egoera ere antzekoa da, ezta? Bai. Egiten diren diskoen artean 3-4 gizonezkoek egiten dute, eta talde horien barruan daudenen artean ere bakarrik 10% emakumeak dira. Esan bezala, 4 diskotik 3 gizonezkoek bakarrik osatutako formazioak dira, eta emakume soilik osatutako formazioek soilik 10-tik 0,6 baino ez dute argitaratzen, esan genezake, beraz, diskoak aurkezterako momentuan zailtasun handiagoak dituztela agian emakumeek gizonek, baina zailtasunak edo egoera hori dela, ez? Datuen arabera, gizonek disko gehiago aurkezten dituztela emakumeek baino. Hori da. Bai. Eta gero ere hori, diskoak printzipioz ere garestiagoak direla gizonezkoenak, baino. Bai, prezioa ere diskoei dagokionez, nabarmen aldatzen dela. Ikerketa honen datuak ikusita, zein ondorio atera dituzue? Ondorioak argi dago arrakala handia dagoela. Gure helburua da hori datuak plazaraztea eta begiratzea urteetan zehar alderik dagoen. Behatokiaren helburua da ezagutza sortzea jendeak erabili dezan behar den bezala. Esan genezake orduan, datu hauen txostenak egin eta gero baliagarri izaten dela etorkizuneko beste hainbat arlotan, ezta? Zein izaten da ondoren txosten hauen helburua? Esan dakoa, ezagutza sortzea eta nik ulertzen dut ezagutza sortzen duzunean da norbaitek erabiliko duelako oraingoan gertatu den moduan. Datuen berra egon denean, hemen izan ditugu eskura. Oso ongi, Aitor, argi dago lan handia dagoela oraindik egiteko musika eszena aldatu nahi baldin bada. Euskal Autonomia Erkidegoko datuak aurkeztuta, agurtzea besterik ez zaigu falta. Esker mila Aitor Perez Salterain, kulturaren euskal behatokiko teknikaria. Eskerrik asko zuei ere. Kaixo, Inigo Etxezarreta naiz, ETS-eko abeslaria. Jada ikusgai daukazue gure azken kantaren bideoklipa. Zure eskutik deitzen da, gure entzulei egin diogun, kanto edero eserki bat da. Eta besterik gabe, jarri bizi musika saioa, eta gozatu. Esarki handi bat.
nauzu zugandik gertu. Dena gezurra dela batzutan sentitzen dut, baina zenbat maite